daukagune da gauze bat. Atzo hasi dela, batez be, udazkena. Eta udazkena hasi da, baina momentu baten etorriko da, esaten dana, negu berria ere. Negu berria. Hori izango da, dana bardin izango da, baina hori begertuko da. Orduen horrek ikusiko dugu zelango garrantzi daukan guri osasunean ere. Udatik udazkenerako transizio honetan ohikoa izaten da gaixotzea, adibidez, Bidal? Horrela da, eta jenteak ulertuko du. Gorputzak gertatzen jako berdin guri gertatzen jakune, eta edo zeinei. Normalean, beti aldaketak direnean, hobera badira, gorputza oso lasai gertatzen da. Oporra, jaiak, bat, bikain. Baina, klaro, dekogunean, atzerantza esaten dana denbora onatik, joaten garenean, gaiztora, hori kostaitzen jako eta gorputza gelditzen da minduta pixka bat indarra barik. Eta aldaketa gaizto honen esango dugu, ez daugatiak orduan zer dira? Eguzki ordu gutxiago? Claro, hori zer izango dira. Temperatura jetxierak? Hordeko biak batez be garrantzizkoanak horret direla, baina ez bakarrik hori. Izango direna gure inguruan dagozen, gurekin bizi dira, eta hor dagoz gure virusak eta gure bakteriak indertzen joaten dira. Oiei gustatzen zaizkie aldaketa hauek? Hori, eta orduen horrik, eingo dozkune da batez be, argi gure gorputza mindu, eta beti izango da posible gertatzea errezago kaltegarritasun guztiak. Eta zeintzu dira udazkeneko ohiko sintomak? Claro, zer da gertatzen dan esan dugune, batez be, pentsatu behar dugune pertsonia bakarela. Ezke nire gorputza, ez da gorputza, dana da bat, esaten dune. Gure adimena, hor dago, hordekogu gure mental, fizikoki, psikikoki, eta gure gizarteak ere garrantzia dauka, dana patera doaz. Laguntzen badozku ondo dago, baina bestela inozun esabi horra gertzen dira, eta batez be, garrantzizkoenak izango dire beti horrelako fiziko sortzen diren kaltegarritasunak. Eta fizikoki zer egin gara beti nekearekin, hartzen badugu edozein infezioro, nekea gehiago batez be, ahulago hori da, eta baina psikoki bagoz pizka bat horran jausita, serotonina, momentu honetan argi gitxeago daukagu, serotonina gutxeago daukagu, orduen pertsatu badugune da, zer gertatzen dela, gure tristurare hor dago, gurekin arrastaka bezala, hori da, horrik izango dira, batez be, gure argazki horrelako mobil badik olako geldia, batez ere. Baina, Bidal, seguru sintoma horietatik ies egiteko ekarri dizkiguzula tresna? Bai, batez be pentsatute zer gertatzen dan. Eta momentu honetan zelan posible da horreri apurbet egitea, esan dugune gelditzea, guretzako zer izango da. Babesak inda dugune landu. Eta babesak zer dira? Begiratu, oso argita garbi hartzen dugu, eta zer esaten dugu? Oin udazkena dator, eta zer daukagu hemen, gure txertoak hasiko dira. Eta babesa zer da, txertoak immunitatea indartzea bakarrik, besterik ez da hori baino. Argita garbi, txertoak beldurrik ez izan, txerto hartzeari. Bigarrena, emongo dugu lau, bigarrena, zein izango da. Gure, esaten dine, frutuan momentu honetan gure inguruan dagozenak. Udazkena, baina batzen duguz gure frutuak, gure barazkiak eta hor dira, gure kalabazak esaten diena, gure kalabazinek amaitzen dagozenak, gero joango gara gure frutu lehorrak eta hor... Frutu lehorrak? Claro, hor daukaguz honipe, horrekarri duguz batzuk, jateko dira, Guk baukagola neke pixka bat eta... Hori. Bidal, zuk segizketan hori. Hemen daukagu bigarrena, horrek egiten duzkune da lagundu. Eta hor izango dira beste guztiak ere. Kibia, kabar eta bar. Babesak indartzeko. Babesak eta gero indartu babesak. Eta gero izango dugu beste, esaten diena, horlango mezubi, guretzat oso argiak direzenak. Honik aurkubiak izango direz, sarriten komentatzen dugunak. Batez be, lehenengo, begiratu, zuek jarraitu hor. Baina gero... Gauza gehiago, guk jarraitu... Gauza gehiago ekarri dituzu. Honi zetarako, gero horik ikusten duzunan jamaitute dauela, hemen dagoen zuen oinetakoak. Kirola egiteko ez da? Hori. Paseo bat egin kontxa bazterrean. Hemen ikusten dugun bezala, hirugarrena. Hori. Eta laugarrena zein izango da. Inguru honetan, daukagulez, zer daukagu, fizikoki lagunduko honetanak, baina batez be, psikikoki eta mentalki, zer da behar dugune? Esaten dana hemen gagoz, Donostian, Donostialdeko hori zinemaldia, hemen dago aste honetan indartzeko. Horrek indarra eta gasolina udazken guztirako. Oinetakoak horrik egiteko ona dira, baina hankautsik hemen ondarretan ere, hori gainera ona da. Claro, sabi, baina pentsatu zen dugune, hori bada batez be udazkena,
etorriko da, negu berri ere, orduen zarriten horrek kostatzen jaku gehiago. Baina honekin beti gagoz prest egin horretako. Badakizu. Bidal Salcedo, mila esker. Apa, Bidal, Ondo pasat, ondo izan. Udazken hau pasako dugu horrela elkarrekin. Oso ongi, Bardi, gero arte.